Kaixo, hemen gauz Kaskagorrin, Bilboko Gazte Rebeldeon konpartxan, eta gaur hirugarren egun honetan Kaskaguna izango gu. Lehenik eta behin okiko gu Baskarixa, gero bertso saio okiko gu, eta batuka izango gu azkenik. Bazen ikustera. Kaixo, bai. Zeko gomen, zineko gomen. Zeko gomen, bai. Ni banoa atxera, ja. Bai, ni banoa atxera, ja. Kaldean dantza iten egoten zara. Bai. Beti ez da. Eta kantatzen ere, bai. Bai, eta zer botaten da ingrediente bereziren bat, edo? Bai, gatza purtso bat, eta azukrea. Da ligerik aste nagusiko 3 egunetan. Bai, baina beti sanoa. Bai, eta zuko piduzu? Igual, ezin da esan. Kaixo! Nor dugu hortik? Hemen gaude Kaskagorrin bazkadostean, Maialenekin, eta egingo diogun lehenengo galdera konpartsarekin bere lotuta dago. Hau da, zer da Kaskagorrin? Bueno, Kaskagorri da Bilboko Gazte Mugimenduaren konpartsa, datorren urtean ja 30 urte beteko ditu. Kibu jaietan Kaskagorri parte hartze handia daukala, baina jaietatik aparte beste ekintzaren bat edo egiten da? Bai, urtean zehar Bilboko konpartxe marruan egiten dira hainbat gauza, adibidez Santo Tomasetan, eta parte hartzen da San Juanetan bai, eta gero karnabaletan egiten da bajada, mozorretzen gara danok elkarrekin, eta egiten ditugu gauzak. Bai, hori topaketen aurretik egiten da kaskamartxa, eta Bilboko jaiak prestatzeko egiten da kaskakampada 3 egun Plentziako gaztetxean, panel danak eta hori prestatzeko. Esan duzu Plentzian panela margosten gelditzen zaretela, noiz izaten da hori, gutxi gora bera? Uztaian, hasieran erdialdean, más o menos. Eta hortik aurrera ere prestakuntza aurrera doa, ezta? Bai, guk jaiak oso politik usten ditugu, baina muntaia hasten dugu jaiak hasi baino 10 lagun lehenago. Orduan, lan handia daukatzetik. Ja jaietan sartuta eta lesberdinetan banatzen dira jaiak, ezta? Bai, bueno, egun bakoitzak bere helburua edo bere gauza dauka, adibidez, gaur Kaskaguna da, eduki dugu Baskaria, orain da Bilbertzotan, eta bihar Gazteguna izango da, gero dago beste egun bat egiten dugula Baskaria Txorirekin, beti dago zer egiteko. Jaiak amaitzen direnean, aurten bigarren igandean, zer gertatzen da gero? Desmontatzen egoten garela 3 egunez, hau dena desegin behar da, garbitu, eta gero hurrengo urterako prestatzen hasi. Arazi, diruzaina zara eta jai osoetarako programazio hori 1000 euro bakarrik eman dizkiozu. Nengo urteak Kaskagorri, ze moduz momentuz? Oso ondo, Ekin zara kaska kanpadan? Oso txarto, ze montajean ez ere zara asko egon, Ondarruko jaiak ziren. Uzue, ze gertatu da aurtengo txosnako diseinuarekin panelak ez dutela enkajatzen? Que panelak eta 500 kilogramoko toldoa, 19 pertsona. Zuek ere zarete Kaskagorrikoak, zertara etorri zarete? Kantatzea. Eta zegatik? Bertso Baskari bat delako, uste dugu. Bai, gero horra jongo gara kantatzea.
dago iraultzaren gatik, iraultzaren beharrez eta lama bai saiatzen garela, beti musikaren inguruan filtroak egiten, musika pareki da izateko, ez arrazista eta noski euskalduna. Saiatzen gara, ez dikogu Gipuzkoan bezala 5. zabor kontenedorea, baina, beti saiatu izan gara, edo saiatzen da, azkenengo urteetan birziklapen harri bat egiten. Gu euskaldun gazte bezala, uste dute bermatu beharko genukela, bai kaleetan, eta ez bakarrik aste nagusian, baina aste nagusian ere bereziki euskeraz hitz egitea, euskeraz mintzatzea, eta ez bakarrik hemen, baizik eta bai aste nagusiaz aparte ere, euskara bermatu beharko litzatekeela, gu garelako euskaldunak eta euskaldunak ez bagara horregatik, euskeraz hitz egiten dugulako, eta nik uste iraultza eta borroka hori erroa dela gure herriarentzako, euskaraz mintzatzea. Bai aste nagusia izan da, eta herritik eta herriarentzako jai eredu bat izan da, bai bermatu beharko litzatekeela, guztiak festa botatzea modu aske baten, libre baten, guztiak disfrutatzea, bai juergaz, bai harremanekin, eta bai eta inolako eraso sexistari gabe, inolako mehatxuri gabe, eta guztiok gozatzea jaiaz, bai behar den bezala. Aste nagusiak azkenan hori bermatzen du, sortu ziren egin dela 40 urte, Bilboko jendeak eraikia, eta ondino ere Bilboko jendeak eraiki egiten duenak, eta oso parte hartzailea diren jai batzuetan, egun osoko egitarauak egiten dira, bertako jendeak aurrera eramana. Kaskagorriko sukaldeko lantaldeak azken urteetan egin duen borroka garrantzitsu bat, hemengo baserritarrengatik eta Euskal Herriko baserritarrengatik janaria lortzea, hemengoa herrikoa, hemengo baserrietakoa. Eta horren galdera honena argibidea da Kaskagorriko sukaldea, bertoko produktuekin, Arabako patatarekin, pizza supergozoak, ez dituzu horrelako pizzarik topatzen beste txosna guztietan, eta hemendik topatutik eta Euskal Herri osorate esaten diet etortzeko Kaskagorriera gure pizzak probatzen. Borroka urte osoan dira, baina bai aste nagusia bezain erreperkusio, erreperkusio baizik eta ez dakit. Izaten gure hiriko 9 egun nagusiak edo lan esan da, eskaparaten ikusten nahiko argia eta handia dela, gure borroka ere lau haizetara bideratzeko. Eta honekin amaitzen dugu Kaska eguna, gu hemen gelditzen gara batukadarekin eta hurrengora arte!